eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruke jauna. Jainko jauna, Maria Madalena aukeratu zuen zure seme maiteak bere berpiztearen berri pozgarria eman zezaien apostoluei. Iguzu Jesu Kristo berpiztuaren berri eman dezagula eta egunen batez Kristoren lagun izan gaitezela zeruetako erreinoan. Zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Abesti ederrenaren liburutik. Honela dio emazteak. Nire bihotzak maite dunaren bila. Ibili naiz gauez ohean. Ibili bai, eta ez dut aurkitu. Jaiki naiz eta herrian barrena ibili naiz. Kalde eta enparantzetan zehar. Nire bihotzak maite duenaren bila. Ibili bai, eta ez dut aurkitu. Eltzainek aurkitu naute, herri zain dabiltzanek. Galdetu diet, ikusi alduzue nire bihotzak maite duena? Haiengandik horrera xeago joan nintzeneko. Aurkitu nuen nire bihotzak maite duena. Jaunak ezara. Astearen lehenengo egunean, Maria Madalena hilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela, eta harria hilobitik kendua ikusi zuen. Negarrez zegoen bada Maria hilobi ondoan, eta negarrez zegoela hilobi barrura begiratu zuen, eta bi aingeru ikusi zituen, zuriz jantziak. Jesusen gorputza ipinitako lekuan eserita, bata buru aldetik, eta bestea oinaldetik. Haiek esan zioten, zer duzu negarrez emakume? Mariak erantzun nere jauna eraman dute, eta ez dakit non ipini duten. Hori esan da atzera itzuli, eta Jesus ikusi zuen zutik, baina ez zekien Jesus zenik. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez emakume? Noren bila zabiltza? Mariak baratzelaria zelakoan esan zion, jauna, zuk eraman baduzu, esaidazu nun ipini duzun eta nik jasoko dut. Jesusek orduan Maria, eta honek itzulirik honela esan zion bere hizkuntzan, Rabbuni, hau da, maixu. Eta Jesusek, utzi nazazu, oraindik ez naiz aitarengana igo. Zoaz nire senideetara eta esaiezu, banoa nire aitarengana eta zuen aitarengana, nire jainkoarengana eta zuen jainkoarengana. Joan zen Maria Madalena eta berri hau eman zien ikasleei. Jauna ikusi dut eta hau esan dit. Jaunak esana. Santa Maria Madalena,
ospatzen ari dira goizutako ernike eder honetan. Lehengo goizutarrek Maria Magdalenari ernike bat dedikatu nahi izan zioten. Pentsatu behar dugu, santu handi bat degula Maria Magdalena, Jesusen gandik oso gertukoa. Bi momentu oso privilegiatutan bera bertan egon zen, evangelioek kontatzen digutenez. Bata, gurutzearen oinean, Jesusen heriotza bertatik ikusteko aukera izan zuen. Bere azkeneko 7 hitzaiek, bere belarriz entzuteko aukera izan zuen Maria Magdalenak. Eta gainera, kasu hortan, 3 Maria zeuden Jesusen horietan, hala esaten digu evangelioak. Maria Jesusen ama, bere, hala esaten digu aizpa, baino, aizpa esaten askotan semidea, semide baino gehiago, ailea esan digu, Maria Kleofas, izen bere zeugelako, eta 3. Maria Magdalakoa, Magdalena, gaur ospatzen ari gerena. Beraz, halako privilegio handia zuen Maria Magdalenak, Jesusen heriotza zuzenean ikustekoa. Eta ez heriotza bakarrik, evangeliotan agertzen zaigun lehenengo testigua ere, piztuerarena bera baimegu. Bera eta beste bat, joan ziren, presaka lurperatu bai izan zuen, Jesus ostirale ezin zuten, eta iluntzetik judutarrek ez dute bat ere lanik egiten. Beraz, larun batean, haiek modu hortan interpretatu zuen atxeden eguna, lanik ez egitearen bezala, eta ezin zuten lurperatu larun batez. Horregatik presaka eraman behar izan zuen Jesus hilobira ostirale txaldean ilundu horretik. Eta ez zuten behar bezala prestatu, haiek ukitzen zituzten usadio eta errito guztia kumplituz. Horregatik igandean goizean goiz argitu eta berehala abitu zen. Maria beste lagun batekin Jesusen gorpua behar bezala prestatzera. Eta orduntxe izan duzen Jesusen piztueraren lehenengo berria. Behintzat, haiek edo berari, gaurko evangeliotan entzun dugun bezala, San Juanek kontatzen digu, agertu zitzaiola. Eta bere izena entzutean orduntxe ezagutu zuela Jesus. Gero bat daude zenbait tradizio, evangeliotan agertzen dira baitere, batzuk esatu dute pertsona berbera dela, Maria Magdalena Lazaroren arreba, hain zuzen ere, hemen ere Lazaro dugu, eta tradizio horren barrunean egongo litzatekeela hemengo ernike, beste batzuk baita ere agertzen da pekatari bezala, baina edozein kasutan garbi eduki behar duguna da, evangelioan agertzen da, eta batzuk esaten dute pertsona berbera dela, beste batzuk ez daukate garbi pertsona berbera den, baina edozein kasutan 3 gauz aipatu dituzte. Lehenengoa da Jesusek ez duela inor baztertzen, inor esan genezake alde batera uzten sekula. Naiz eta munduko pekateririk handiena izan da ere, damutzean Jesusek bihotzetik beti barkatzen. Eta hori da gauz bat oso importantea gure erlijioan. Barkamenak zen olako garrantzia duken, eta gainera norainoko garrantzia duken. Noraino aiatzen da Jesusen barkazioa. Lehenengo, esan genezak Elizaren tradizioan, Maria Magdalena pekatari handia bezala konsideratuta ere, inork ez zeukan dudarik Jesusen adiskide mina izatera aiatu zitekenik, eta gainera bere heriotzaren eta bere piztueraren testigu privilegiatua. Jesus olakoa baita barkatzen duenean, erabat barkatzen baitu. Gu saiatu behar dugu, guk saiatu behar dugu, beraren gandik hori ikasten, humanoa gera, mugatuak, baina Jesusek modu hortan barkatzen du. Bigarren gauza, aipatu nahi nukena da, Maria Magdalena Jesusen adiskidea zela. Eta gure helburua hauxera, guk izan nahi ginuke Jesusen adiskide. Jangoikoak ala nahi du gure adiskide pertsonala izan. Eta Maria Magdalena hala izan duzan. Jakina, evangeliotan ez dira agertzen gauza guztik, egiten zirenak, esaten zituztenak eta bidenak, baina pentsatu dezakegu halako umore ona, Jesusek beste apostoluekin eta eukitzen zuen umore on hori eta baita ere Maria Magdalenekin ere hala izango zen. Bere adiskide pertsonala baitzen. Eta hori da guk
helburu ez eduki behar dena, Jesusen adiskide pertsonalak izatea. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, pentsatu behar dugu, zen olako garrantzia duken Maria Magdalenak Eliza osoarentzako ere. Batez ere, apostoluak aipatzen ditugunean, apostoluak batez ere dira zuzeneko testiguak. Jesusek aukeratu zituen 12 gizon haiek bere testigu izateko. Baina badakigu ez zirela bakarra 12 Jesusekin batera ibiltzen zirenak, beste 72ko talde bat ere bazegoela bere inguruan eta horien artean Maria Magdalena. Horregatik pentsatu behar dugu, bera ere testigu izan duzela oso momentu importanteetakoa zenbat aldiz Jesusek esandako parabolak, Jesusek egindako mirariak eta zenbat aldiz egongo zen haintxe bertan Maria Magdalena ura ikusiz, ura entzunez. Gaurkoan eskatzen diogu beste 12 apostoluekin bezala, eskatzen diogu gure fedeari indarra eman dezaiola. Gure hemengo ermiti honetan, Maria Magdalenari eskatzen diogu sendotu gaitzala fedean. Sendotu gaitzala Jesusen adiskidetasunean. Eta horretarako oztopoak edo zailtasunak dituztenei argi berezi bat eman dezaiola. Egin zaun orain gure eskatzea. Eta eskatuko dugu bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin Maria Magdalenak bezala pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu eta handik gureak egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aitama bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zure semeak ere bihotz honez hartu baitzuen Maria Magdalenak egin zion maitasun agiria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzak eskerrak jangoiko jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoa guztidu betieneko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza,
bere honen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon eginak eta Birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure oste eta hiltzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizua da hogeita hauek zure espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egite zen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoa ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleien zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiotatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berri kalizaturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiotatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sartutzari onartu dituzulako eta apaiek eskartzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan zuna, mundu guztian zabaldurik dago zure eliza. Eramazu maitasun osoa Frantzisko gure eta Santorekin eta Frantzisko gure atzerekin eta bizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, biztiko itxaropenean joan diren gure zenideak, beziki Silverio betetzea eta hildako guztiak ere. Ahal izazu zure aurpegiaren agitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Pangoikoaren ama Maria Batxorekin, haren senar Jose Santorekin, Apostol Santorekin, Magdalena Santorekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren Santorekin, haiekin batean goreza ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin gaudean, zuri aita, pangoikoa guztiz Espiritu Santuarekin batean, ostera haintza guztia, bizarrita izan guztietan. Amen, amen.
Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Begira, zure denizaren sinizpenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu egizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Jangoiko egin dutza, zuzen zen segundu ekatzea, munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren naira deituak. Kristo bere jaunarekin betiko lotu zuen maitasun sendoa, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuegin, ereika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Aingeru